Bai, miren Arantxa, eta egoera berri honetan nola ikusten duzu edo zer erlazio ikusten duzu elikagaien produkzioen artean, baserri eta bera, produktorea, eta elikagaien segurtasunaren artean, ez? Bueno, ni pentsatzen dut elikagaien segurtasuna pentsatzen dugu bermatuta dagoela, ez da? Ja, itxuraz gero eta suposatzen da elikagai guztiek segurua dirala, baiak hori horrelan izateko bebai, danak egin behar dugu ondo gure lana, eta kasu honetan produktoreak hor erantzukizun handizeteko. Azkenian konsumitzaileen gana joateko eta konfidantza lortzeko euren ganako, azkenian euren produktua bebai seguruak izan behar dira. Eta horretarako, etxean, bai baserrian eta ekoizten den momentuan oso ziurrak izan behar dira, kontuan eukinda neurri guztiak, ze horrek azkenean emoten beran produktuari bai segurtasun bat, kalitate bat, eta azkenean egiten da erakargarriagoa bai konsumitzaileentzat. Oin momentuan gure konsumitzaileak aukera asko dekoie, erabakitzeko zein motatako produktuak erosi, eta guk nahi badugu gure produktua, bertako produktuak erostea, bermatu egin behar dugu, bai segurtasuna, baizik eta osasungarritasuna, eta aldan neurrian bai jasangarritasuna. Eta ni betzat hori dela guk hemendik aurrera dagoen erronka eta produktoren erronka. Baina orain arte bertako baserretara hortan oso zuhurra izan da, ez? Oso elikagaien segurtasunarekin zintzo portatu da, ez? Beti bere produktuak eta ekoizten izan direnean oso ondo atera dira, ez? Ez da, arazorik ez da egon, ez? Orain arte. Ez, bai alanda guzti bezin gara realizatu, azkenian bebai gure konsumitzaileak gero eta exigenteagoa dira, ze badinotzut, dekoie aukera asko, eta orduan guk eman behartzegu bebai arrazoia gure produktuak hartzeko eta hautatzeko. Orduan, ez da txarto gero eta ziurragoak bebai izatea, ikusi dugu bebai ze errez datozen arazoa kanpotik, eta horretarako aurre egiteko bebai prestatuta egon behar gara. Orduan, aldan neurrian, gure aldetik eta produktoren aldetik bermatu behar dabe, eure lana ondo egiten dabela, bermatuta eukiteko etorkizuna bebai, eta ni pentsatzen hori dalakakoa, eta horretarako gauz dana bebai, laguntasuna emateko, hori hola izateko, eta etorkizuna eukiteko bebai gure produktuak, eta benetan lehiakorrak izateko bebai, mundu global honetan, eta hori da, pentsatzen danan artien dekogune erronka. Eskerrik asko, Miren Arantxa.